lo primero y más importante que ha pasado este último año es que hemos tenido muchos fallecidos con las motos. Esto os pilla a todos de cerca, porque aunque no tenéis permiso de conducir, seguro que algunos andéis en moto ya. Hunkigarria izan dela uste dut. Beharrezkoa, bai eurentzat, ikaslentzat eta nik uste gidari garenontzat ere bai. Errepidean soie zenien txofer, joan bizara, sentidu guztizek errepidean. Zuk ezio zu joan, asintuen jarrite, eskuek volantien, da burue, harinako egunien ezagutu duzuen neska edo mudilen ganpentsetan. Zorduen ja, distraseinoa seguru dau, da golpie be bai. Niri asko gustatu zaizkit eta beharrezkoak testigantza barik nire ustez saioak asko galduko luke. Cuando vais con la bici, con la moto, no solo vosotros, los colegas que van haciendo el tonto, podéis hablar con ellos, que es muy duro que ese colega tenga un accidente a lo vuestro y lo tengáis que ver y que no hayáis hecho nada para evitarlo. Hurbilak iruditu zaizkit eta ere erabilgarriak. Zuk paseu zeinke, bizitza hontan, oin zauzien moduen egotetik, aurkidun zila baten egotera, edo ja betiko joati hemendik. Ez gara bideojoku baten pertsonaiak. Guk makarrik daukagu bizitza bat, eta tontoarekin edo horrelako gauzak egiten badugu amaitu alda. Hemen inor ez dau libre istripu bat egitetik. Zergatik dago? Trafiko istripu bat izateko arrisku gehiago tabernen inguruan. Alkola asko kontsumitzen derako. Primeran! Hoixe zen, eskerrik asko, bikote! Erakutsi dit nola da pixka bat errepidearen bizitza. Eta nik uste gazteentzat ez modu divertigarria dela, asko gustatu zaiela. Despisteak errepidean oso garesti ordaintzen dira, eta gero ezin duzu atzera egin eta gauzak beste modu batera egin da dagoena eta kitxo. Va a ser un segundo, un accidente no os creéis que se va a prever, no se va a ver, va a ser un momento, por eso en todo momento tienes que tener cuidado.